proposatzen dizuegun gaia honakoa da. Kontuan izanik munduan milaka hizkuntza daudela, nolakoa izan behar du euskararen nazioarteko lanak? Seiak bai puntual gaude hor, orengoan, pixkat berandu iristen, baina ez dakit ezagutuko zenuten horko irudia, behasainen gaude, pixkat zaila zen aurkitzea, eta nola baiteko, jauregi polit batetan, hor ikusten dut Maite Der, kaixo Maite Der, ze moduz? Kaixo Iban, arratsaldeon, hementxe gaude bai, behasaingo igartza jauregi benetan dotore honetan, eta Garabidetik galdera bat proposatu dugu, nolakoa izan beharko luke euskararen nazioartean lanak. Orduan, mainoitzlariak ez dauzkagu hemen, torri. Hortxe beran daude eta idurre ere bai hortxe dago eta berari pasako diotitza. Arratsaldeon, pantailaz bestalde zaudeten guztioi eta arratsaldeon baita ere hemen elkartu zareten hoi. Bai, hemen mai buelta honetan lau lagun bikain dauzkat gai honetaz hitz egiteko, baina baita ere igartza jauregi honetara etorri zareten guztioi. Esan dut, konpainia ezin hobean nagoela Garabidek proposatutako galdera horri erantzuteko, nolakoa izan behar duen euskararen nazioarteko lana galdera horri erantzuteko, eta hementxe banan-bana aurkezteko, Jon Sarasua, ezkerretik lehena nire ondoan, Garabidetik hain zuzen ere bera, Urrena Irene Larraza, Etxepare Institutuko zuzendaria, Urtzi Urrutiko etxea, Euskalpen klubetik, eta Gorka Espiau Agirre Lehendakari Centeretik. Hasi egin beharko dugu, gustora gaude, eta hasi egin beharko dugu. Joni emango diot hitza, galdera, zuen erakundeak pausatutakoa da, eta horixe baliatuko dut, zuri hitza emateko. Nolakoa beharko luke euskararen nazioarteko lan horrek? Bueno, ematen du nik abantaila dukadala, galdera gure elkarteak egin duelako. Erantzuna pentsatzeko. Erantzuna idatzi eta eman zidatelako. Nik uste, galdera oso zabala da, eta segurazko hemen gaudenen artetik, igual bakoitzak angelu desberdinetatik egiten du lana galdera horri nolabait zeharka erantzunez, ez da? Guk angelu bat hartu dugu, Garabiden, azkenako 13-14 urtetako ibilbidetxoa egin dugu gai honekin. Eta behar ez da asko, 13-14 urte, ez dira ezer asko horrelako prozesuetan, baina, esperientzia txoa esan ezagun pilatu dugula. Horretan, guk galdera hori egin genion gure buruari, eta nolabait Garabideren lana, hasierako intuizioa izan zen, euskararen komunitateak egindako biziberritze ibilbidea, esperientzia hori, partekatzea munduan zehar, hizkuntzaren biziberritze ibilbide bat egiten ari diren, egin nahiko luketen hizkuntza komunitateekin, beste kontinenteetan, eta hori egitea estilo jakin batekin, batez ere euskalgintza aktibatuz, harremanak sortuz, jakintza fluxuak sortuz, formazioan eta aholkularitzan arreta jarriz, eta bereziki prozesuak dauden lekuetan, prozesuen nolabait bideaide epe luzerako konpromiso hartuz prozesuen bidea izateko, eta hortan xari gara hori da gure angelua, eta irudizegoala ere galdera horrek erantzun zabalagoa behar duela. Bukatzen dut, gure abia puntua delako, euskararen problematika esan ezagun, euskararen bizi nahia, bizi ezina eta bizi berritzea ez delako geure problema bakarrik, ezik eta problema unibertsal. Korapilo unibertsal baten erdian gaudela, ez da? Eta orduan, zentzurotan guk egiten dugunak baduela nazioartekotasun dimentsio bat, eta nazioartean gertatzen denak ere baduela guretzako dimentsio bat, eta orduan, horri begira, ekarpen bat da Garabidek egiten duena. Eskerrik asko. Irene, nolabait Etxepareren funtsa ere hori da, ez? Partekatzea nazioartean, euskaran oinarritutako, euskal kultura esaten diogun horren berri ematea.
Zuen bidea zein da, zer egiten duzue? Bai, bueno, hoixe hain zuzen, ez? Euskal kultura zabaldu eta euskera bera zabaldu irakatsi ere bai, ez? Etxepare Institutua, Eusko Jaurlaritzaren menpeko erakunde bada, eta 2010 urtearen amaieran sortu zuten, pentsatze zutelako, uste zutelako, merezi zuela gure hizkuntzak, beste hizkuntzek, hizkuntza askok daukaten bezala horrelako instituto bat, ez? Laburrean, euskararen irakaskuntzan, momentu honetan bisaretan eta irakasten da munduan Etxepareren bitartez, batetik unibertsitatez sare zabal batean, 35 unibertsitate desberdinetan, hoiei lotuta 8 katedra ere badira, Etxeparek sortutakoak, eta hauen helburua da euskal ikasketak sustatzea kanpoan, eta ikerketak eta xaxatzea baita ere, eta ezagutaraztea baita ere, beste gai batzuk euskal kulturaren ikuspegitik abiatuta. Eta gero, 2018tik aurrera, Etxeparen kudeatzen dugu baita ere euskara munduan programa, euskal etxeetan ematen diren euskal eskolak eta koordinatzeko, laguntzeko, material didaktikoak eta guzti hori lantzeko, ez? Eta baita egiaztatze frogak eta beste. Euskal kulturaren zabalkundea gauza oso zabala da baita ere, oso anitza, hemengo eragileekin lan egiten dugu, laguntzatxo bat emateko edo bultzatxo bat kanpoan dituzten egitasmoetan. Eta kanpoko eragileekin egiten duguna da, elkarlanak planteatu, euskal lehioak zabaldu nahi ditugulako, forma eta era askotakoak eta toki desberdinetan, baina batez ere gure kulturarentzak interesgarriak diren toki zehatzetan. Jaialdi, programa, erakunde, topagune eta bar. Eta horrez gain, institutua garen aldetik badaukagu rol bat horretan ere, eta Europako institutuekin modu nahiko egonkorrean ere lanean ari gara, eta beste foro batzuetan ere bai dagokigun alde hortatik. Eskerrik asko, Urtzi. Penkluba nazioarteko erakunde bat da, eta zuek nolabait Euskal Herriko adarra. Zein da zuen egitekoa, hildo honetan? Bai, Penkluba berez, ia 100 urte dituen nazioarteko erakunde bada, bere burua saltzen duen, esaten du, munduko idazle elkarte handiena dela, idazle, writer, inglesko zentzu hitzaren langile izan liteken lagun guztiena, eta, berez, eredu britainiar baten osatutako charity bada, baina badauzka 100 piku talde, 120 oraintxe bertan okeraz banago mundu osoan zehar, erabat autonomoa garenak, batzuk oso handiak, Japonian, New Yorken, Ingalaterrako bera, 100 lagun, batzuk 1000-2000 lagunetik ere bai, gora ere bai, eta, beste batzua, xumeagoak, baina urte batzuk badaramatzagunak lanean, eta gure xumetasunan ere, bai gure kultura, literatura, hizkuntza ere, pixkat nazio artean eta hainbat forotan eta hainbat lagunen artean partekatzen, hiruzpalau batzorde badaude, horra adierazpen askatasunak, eta bauka zentralidade bat, betuki du historikoki, hitzaren garrantzia, sorrera ere hor dago, lehen mundu gerraren amaieran, pixkat une hartako sok hartan, berriz olakorik gertaetze din, eta iritziak iritzi eta aurkakotasunak aurkakotasun ere hitza izan zedin, denen lotura eta pixkat bakearen aldeko ideia hori. Eta guk ere gure txikitik hori egiten dugu munduan, ez? Euskaldun joan, aldameneko beste talde batzurekin ere harreman hori lantzen dugu, eta horrela egin ditugu, azken aldi honetan, hiru bider sortu da, edo sortu behar izan dugu, lehen aldiz erbestean gero beste esperientzik txiki bat 80ko markadan, eta azkena duela 15 urte jarri ginen martxa, pixat egunkariaren itxieraren bueltan ere, katalanek egindako lanari segika, eta hortik, geuk ere egin dugu gure ibilbidea, aipatu duzuen eremu hortatik hartuta kasu, guk askotan alde batetik, mendebaldeko herrialde bat gara, herri aberatzen artean gaude, iparraldeko herrialde bat gara, hizkuntza txiki bat daukagu, hori ez da aparteko kontu berezia, Europan oso arrunta da, Islandiarrekin, Esloveniarrekin, Estoniarrekin eta bar, oso arrunta da, hizkuntza txiki eta handiak dituen jende eta idazlekin ibiltzea, eta gurean hirugarren esparroa da gutxitua dela hori bai, beste bi hizkuntza handiren artean bizitzea, eta horrek ere behar bada, beste nabardura bat sortzen du, eta kasu hitz egin dezakegu gero ere. Gorka, zuena? Zuen ekarpena, zein da, arloan? Bai, gu unibertsitatean, Euskal Herriko unibertsitatean kokatu gauz, ikerketa zentru moduen, eta gure helburua zen pizkat Euskal Herria bizi duen
eraldatze prozesua azken hamarkada hauetan hobeto ulertzea. Eta prozesu horren barruan, nola ez, euskararen biziberritze prozesua elementu fundamentala da. Eta guk aurkitu duguna, eta da, normalean, euskararen presentzia nazioarte mailan normalean bi arlo ezberdinetan kokatzen dela. Bata dela arlo tekniko batean, hau da, nola bizi berritzen den horrelako hizkuntz gutxitu bat, eta badago interesa handi bat, prozesu, nire ustez, ez bat dire teknikoak bakarri, baina instituzionalak eta sozialak, baina horrekin lotuta edo euskara bizi berritze prozesu horren atzean dagoen historia eta eraldakete prozesu osoa zelan kontatzen den, izugarrizko interesa dagoela, ez bakarrik hizkuntzaren egoera ezagutzen, baizik eta hizkuntzaren atzean Euskal Herriaren transformazio, egun den transformazioaren interesa dagoela bezka historia hori hobeto ezagutzen. Eta guretzat oso interesantia da, ze hizkuntza izan daiteke bai Euskal Herri osoa mundu mailan azaltzeko beste tresna bat. Eta planu horiek normalean guk bi planu ezberdinak bezala aurkitu dugu, baina gure ustez oso interesantia litzateke pizkat planu horiek era interkonektatu batean ikustea eta lantzea, zenik uste dut, badagoela izugarrizko interesa nazioarte mailan, historia bi horiek hobeto ezagutzeko. Uste dute, hemen lehenengo solas hitz hauetatik atera den amankomuneko gogoeta bat edo dela nolabait euskararen biziberritze prozesu hori badela zerbait eta badela guk nazioartera eramateko zerbait. Ekarpena hori izan daiteke, edo bestera batera esan da. Ekarpena gehiago daukagu egiteko, ekarpena egiten dugu, zer jasotzen dugu, ez? Gu geu egiten ari garen lan horietan. Ez dakit, nik gutakogun esperientziatik nik uste dut baiet, zorionez gure ekarpena egiten dugula. Urtean zehar adibidez bi aldizkaritxore ateratzen ditugu, alde batetik, akaso eremu kulturalago edo gure literaturarekin lotutako eremu baten, baina beste batzutan ere pixkat bizi berritzarekin egon daitezken ikastolak direla, korrika direla, eta pixkat gure herrian sortu diren gauza magiko horiek ere kanpora eramateko ahalegin hori egiten dugu. Gure obsesio txiki bat bada, gazteleren eremutik aparten ere ibiltzea. Egia da, kaso, 21. mende honetan mundu mailan ez dela berezik nabarmendu, ez Espainia, ez Latinoamerika, azken urteetan ari dira talde batzuk, baina askoz gehiago bai iparraldea, Eskandinavia, Ipar Amerika eta Asia. Orduan, erronka txiki bat ere bazen, noski denontzat ere uste nahi eta nahi ez, euskararen ostean gaztelera edo frantsesa dela gure hizkuntza nagusia, baina inglesez eta lehen aipatugun txikitasunetik, baina konplexurik gabe joaten ez. Eta horri esker lortu dugu, hainbat leku Europatik kanpo ere, une baten adibidez kasu baterako, bazegoen pen taldeen arteko lotura bat Uralo Altaikoa deitzen ziotena. Ez dakienarentzat, pixkat oso eremu zabala bat betetzen duen Eurasiako eremu bada, Japoniatik hasten zen eta Finlandiaraino. Horrelako bilera pare batera deitu gintuzten, hain justu ere, Sobietu Batasunaren ostean sortu ziren errepublika batzuetan, hemen beti Baltikoetara begiratu da kaso, baina beste asko da Asia aldean eta segitzen dutenak oso Errusia hizkuntza nagusi dutenak, eta gurea ere jakiteko asmoz nola zer egin dugun eta zerrez, eta interesgarri iruditzen zitzaien, ez? Adibide txiki bat, Afrikan ere, hango literaturak adibidez bultzatzeko, eta azkenan oraindik ere hizkuntza kolonialek gehienetan, ez frantsesa, ingelesa edo portugesa, aldamenean ari dira ere, esperientzia batzuk eta egiten, holako guztietan gure eramateak beti badu interesa, eta guretik bentsat hori izan da egin izan duguna, azkena eremu latinoan nahi baldin badugu, edo gazteleraen eremuan egon gara duela aste pare bat etxia pasen, eta kasu horretan guretzako interesgarri izan da,
Euskalpenek berak egiten duen lana ez eze, garabiderekin batera egon izan dugula, iruditzen zitzaigun, han, oso ondo azaltzen zaketela, han zelan egiten den Euskal Herrian, eta Londresko bulegotik ere ala eskatu ziguten, ezagutzen zituzten, ezagutzen zuten garabideko lana, eta pixkat ere, bakoitza bere esparruan ari garen txiki hori baizik, pixkat elkarlaneko proiektuak ere bultzatzea. Igual, behar bada, garabidetik urte hauetan hori esan ezagun berretzi egin dugula, hasierako intuzio hori, esatea, kontuz behar batetik eredu izatearen nahiarekin, hemen ez dagoelako eredu esan ezagun garbirik, baina bai, Euskarak azken 60 urtetan egin duen ibilbidea bere konplexutasun sozial eta instituzionalean bada inspiratzailea munduan. Esan ezagun gaur egun ikusita munduan zer gertatzen ere, milaka hizkuntza daudela, eta esan ezagun gehienak, munduko hizkuntza gehienak sartuko direla mende honetan, galbide prozesu komplikatu batean, momentu honetan eskaria munduan, biziberritze prozesuak hasteko, ikaragarria dela guk erantzun ezin diogun eskari bat. Baina horretan, hau da, munduko hizkuntzen plazan esan dezagun, munduko hizkuntzen azokan, Euskararen ibilbidetxoa, bere erren eta bere arazo eta guzti, badela ez eredu, baina bai referentzia inspiratzaile interesgarri bat, bai bere esan dezagun estrategia handietan, hemen ikastolak sortzearekin, Euskara batuarekin, edo helduen euskalduntzekin, egin dena, baina bai, ez bakarrik estrategia handietan, hori batetik, edo jakintza soziolinguistika batean, baita detailerik txikienean ere, zuhaitz horretako adarrik txikienean ere. Osea, Kolonbiatik eskatzen dena, baina ezke guk behar dugu helduak formatzeko A bat, A bi, metodologia hori nola egiten den. Edo ikastoletako materialekin nola egin zenuten. Detaile txikietatik hasi eta estrategia handietan eno, badago prozesu bat, behintzat partekatzeko egin dena. Eta beti izanik, kontuz gu kopiatzearekin. Gu ez gara eredu, eta gu ere bidean gaude. Eta nik uste dut, lan hau interesgarria dela, gu ere bidean gaudelako. Eta hientzat sinesgarria dena da, bidean doan beste bat, aurrea xeago, aldamena xeago joan, bidean doan beste batekin, harreman alik eta horizontalenak sortzea. Ez aditutik ezerreztakienera, baizik eta ari denetik, ari denera, ez? Aekatik, hango helduen alfabetatzera, edo goiena telebistatik, hango telebista asmo batera, ez? Piskat hori da lan egiteko buri buru. Ez dakiz, esperientzia berdintzua esan duzuen. Normalean, kanpotik dagoen interesa hasieran da zelan galderai erantzuteko. Zelan egin duzue hau edo zelan egin daiteke prozesu espezifiko hau. Baina gero berehala sortzen da beste galdera bat edela zergaitik. Zergaitik egin duzue horrela. Zergaitik jendea bildu zen hori egiteko. Zergatik kasu batzuetan familiak hartu zuten ez dakizea arriskua edo egoera oso konkretu batean. Eta zergaitiek horiek oso interesgarriak dira, eta nik orain dino guk ez dakigula zergaiti horiek zelan interpretatu. Baina gero eta gehiago sortzen ari da beste hirugarren galdera bat dela zertarako. Momentu honetan globalizazio prozesu, hori, Baionek aipatu duen prozesu bortitz horretan, baitare galderi zertarako eta naiz eta intuizio batzuk eta oso potenteak diren baita ere badagoz beste konversazio batzuk zelan generatu badidez lehiakortasun sistemak edo eta horren eztabaida horietan bebai nik uste dut sartzen dela galdera horiek eta nik uste dut etorkizunari begira oso interesgarria litzateke pizkat galdera bi horietan esfortzu gehiago inbertitzea. Zergatik eta zertarako. Zergatik eta zertarako. Guretzako, Jonek esan duen bezala, gu baita ere prozesuan gauz. Orduan, gu dakigu zelan egin diren gauza batzuk, ez dakigu zelan egin beharko diren etorkizunean, baina zergatik egin ditugun hainbeste gauza normaltzat hartzen dugula edo hartu izan dugu ja normalak ez direnak,
Guk egin dugu ikerketa bat, adibidez, euskararen biziberritze prozesuari buruz, Luier Fundazioarekin batera, narratibak jasotzen, zergatik hainbat familia egin zuten hainbat apostu bere garaian, eskolak edo euskararen ezitzeko bere seme alabak, eta historia kontatzerakoan, esan genuen, horrelako gauza bat orain egingo zenuke, eta galdera zen, ez da pentsatu ere. Osea, bere garaian egindako gauza batzuk, momentu honetan, oso arriskutsu egi bezala. Gaur egun orduan baino gehiago. Claro, orain horrelako arriskuak, bere garaian hartutako arriskuak, igual momentu honetan ez gaudela prest hartzeko. Orduan zelan interpretatzen dugun, zergatik egin ditugu hainbeste gauza, oso historia politak direla, zuk aipatu duzun bezala, baina etorkizunari egia berrezik zertarako. Eta gaur bertan beste eztabaida baten honetaz. Eta, klaro, zertarako momentu honetan euskal gizarteak erabakitzen dau euskara presentzia zentrala izan behar dauela. Adibidez, debate ekonomikotan edo klimarekin lotuta dago zen debatean euskararen presentzia izan behar du edo ez, edo gauza deskonektatuta dagoz. Gure ustez oso kontatuta dagoz, baina debate horiek nik uste dut oso importantea direla etorkizunari, berezekin nazioarte mailan lan egiteko. Baina ez dakit impresio hori aurkitu duzuen zuek bebai kanpoan. Guk kanpoan gabiltzanean egia esan biziberritze prozesuak sortzen du harreta, baina gure lana batez ere euskara bera badagoela, bizirik dagoela, eta nola dagoen bizirik hori erakustea da, ez? Gure lanaren irakaskuntzaz gain, gure lanaren beste zati oso handi eta konplexu bat da euskal sortzailei laguntzea kanpora joaten, mugikortasuna sustatzea, eta batez ere aukera berriak eta sortzea, zubi berriak eta erresago joan daitezen kanpora toki egokietara, ahalik eta toki interesgarrienetara, ez? Hor konturatu gara lehendabiziko sorpresa dela erakustea euskaraz ere sortzen dela. Guk legez batez ere euskarazko lanak eta sustatzen ditugu kanpoan, ez? Eta, egia da, objetiboki badugula txikitasun bat, hemen aipatu da, baina inorrek ez dugu horrela definitu da, ez? Gure hizkuntza edo gure kultura. Alegia, ditugun hiztunak ditugu, daukagun lurraldea daukagu, baina egia da, gero gure sortzaileek eta punta-puntako maila daukatela, edo nora joan da ere, eta hori egia da, eta euskeraz egin da, ez? Orduan, ikuskeraz ari zinean, ez, eta euskera izan beharko lukela, edo izan daitekela munduari zer garen azaltzeko tresna, tresna bat, tresna da, ez nire ustez. Gure kultura bera ikuskera horren testigu eta adierazle dan bezala, ez? Eta gero, guk ere beste foru batzutan eta beste moto bateko arazoak eta bere ere baditugu, eta da, adibidez institutuen alorrean guk ez dugu estatu bat ordezkatzen. Gure egoera zentzurretan konplexugoa da, ez baitaukagu estatu bat, eta gainera, gure euskararen lurraldea banitzagoa dalako hori baino une honetan, ez? Eta horre lan bat dago egiteko, eta horretan ari gera baita ere buru belarri, hor dauden mugak eta gainditzeko baita ere, eta ordezkaritza, institutuak kasu honetan, egin dezala ordezkaritza hori ere horretan ere, eskubide osoz. Ari dira galderak sortzen, alde batetik gure baitan edo sortzen direnak, eta beste batzuk nazioartea edo gugandik kanpoko mundu esaten diogun harreman horretan sortzen zaizkigunak. Jone Kolombia aipatu du, eta pixka bat ze galdera edo sor daitezken hor zehar ikusteko, ondo iruditzen bazaizue, Kolombiako Kaukan Nausa herriarekin egindako erreportaitxo bat ikusiko dugu, bai? Hemen gaude, Aretxabaletan, Garabideko Andoni Barreinarekin, Garabide hizkuntza lankidetzara dedikatzen den ONG bada, gobernuz kanpoko erakunde bat,
eta hainbat herrirekin lankidetza proiektuak dituena. Horietako bat NASA herria, ez da Andoni, konta iguzu, non dauden NASAk eta zelan egiten duzuen haiekin. NASA herria Kolonbian bizi da, gutxi gora bera 400.000 pertsona ingurukoa da, batez ere Kolonbiako Kauka departamentuan bizi dira, eta hiztunak 200.000 inguru erdia eskaz hiztuna dira, euren hizkuntzaren hiztunak. NASA herria bereziki mendian bizi da, hirietan gutxi bizi dira, nekazaritzara eta merkataritzara dedikatzen dira gehienak, eta oraintzu arte oso eskualde gatazkatsuetan bizi izan dira. Bereziki, FARC gerrillagatik, narkotrafikoagatik, armadaren interbentzioengatik eta eskumako talde esan da paramilitarrengatik. Garabideren harremana NASA herriarekin orain dela 9 urte inguru hasi zen, NASA herriko ordezkari bat etorri zenean Garabidek 2 urtetik behin antolatzen duen 3 hilabeteko ikastarora. Hizkuntzak biziberritzeko estrategiak izeneko aditu batera. Orduan jakin genuen, guretzat, NASA herria herri estrategiko bat izango zela hizkuntza biziberritzeko kontuetan, dagoeneko eure bazutelako interes bat euren hizkuntza, jatorrizko hizkuntza, NASA hizkuntza biziberritzeko. Jakin genuen, eskualde batean, Kaukako eskualde batean, norte izeneko eskualdean, hango erakunde indigenak, Krik erakunde indigenak, 50 lagun liberatu zituela, sustatzaile moduan liberatu zituela hizkuntza biziberritzeko. Baina ez zutela inongo planifikaziorik nola egin hizkuntza biziberritzearena, inongo formakuntzarik liberatutako 50 sustatzaile horientzat, eta hasi ginen hasieran oso esan digun aholkularitza eta tailer txikitxo batzuekin bereziki hezkuntzaren arloan euren murgilketa eredua jarri abiatu nahi zituztelako, eta baita ere helduen irakaskuntzarentzat metodologia eta materialak sortzen. Nola izan da NASen jardun hau, azken 10 urte hauetan? Bueno, bai, NASA hizkuntza euskara bezala, hizkuntzalarientzat bakartua edo isolatuetako bada, ez duena hizkuntza kontuetan zeniderik edo hizkuntza erromantzea dituzten moduan. Oso hizkuntza ezberdina gaztelarengandik, nolabait euskara dan bezalakoa. Eta euren galera prozesua handia izan da, azkeneko 50 urteetan, bereziki Estatu Kolonbiarraren intervenzionismoa handiagoa izan denean. Eurek orain dela 55 urte inguru lortu zuten Estatu Kolonbiarrarekin nolabaiteko prozesu bat, ez autonomiarena, baina bai kompetentzia batzuk eskuratzeko. Eta orduan sartu zieten nolabaiteko ziri bat, esanez, zuek egingo duzu hizkuntza elebiduna, eta hizkuntza elebiduna izango da gaztelaniaz eta ordubi astero zuen hizkuntza eta kultura egiteko. Eure konturatu ziren 35 urteren ondoren, prozesu horrekin euren hizkuntza galdu zijoala, ez errekuperatuz. Orduan erabakia bien, orain dela 2011aren inguruan, prozesu bat, beste esperimentu batzuk hastea horren inguruan. Gurekin hasi ziren harremanak berehala konturatu ziren Euskal Herrian murgilketa eredua, edo ikastoren eredua, edo D eredua, nahi duzun moduan deitu, oso eredu egokia zela hiztun berriak lortzeko, batez ere umeaz direnean eta batez ere gurasoak hizkuntza transmititzen ez dutenean. Eta orduan hasi ziren, murgilketa ereduko eskolak eurek Wasaku Wesh deitzen dituztenak antolatzen, eta baita ere helduentzako saioak egiten hizkuntza, helduek edo bai alfabetatzen, edo bestelan hizkuntza berreskuratzen. Hemengo euskaltegiak izango lirateken. Euskaltegia bezala, ezta. Eta orduan, nik esango nuke 2017 arte gure ekintzak oso puntualak izan ziren,
tailerrak eta aholkularitza saioak, hemendik pasatu ziren aditu ezberdinetan, urte desberdinetakoan, edo ikastaldietan pasatu dira 7 edo 8 NASA. Zer dira adituak eta ikastaldiak, Andoni? Lehen esan dudana, adituak dira guk hemen antolatzen ditugun urte biti behin antolatzen dugun 3 hilabeteko ikastaro trinko bat hizkuntza biziberritzeko estrategia izenekoa. Eta gero, aditu horretan eurek egiten dituzte proiektu txiki batzuk eta legintzen dira proiektu haiek han euren herrian gauzatzen. Eta hortik jaio ziren, bain zuzen, uesak edo murgilketa eskolak. Momentu honetan, gu lanean ari garen eskualdean, 35.000 bizilaguneko eskualde bada, Toribio izenekoa, hor badira ja 5 eskola, 200 numerekin, eta ja euren emaitza txikiak edo opala, baina lortzen, ezta? Eta badituzte baita ere, nagusientzako eskolak, gau eskolak esango genituzke, bai alfabetatzen eta bai hizkuntza, euren jatorrizko hizkuntza erakusten, ari dira metodo bat lantzen, metodoa komunikatiboa eta zertan oinarritua da egiten dutena, eta materiala lortzen, ja aurten, ekainerako edo, edukiko dute A1 mailako materiala euren hizkuntzan eginda. Oso importantea da, esatea, Amerikako herri indigenak egoera desberdinetan egoten direla hizkuntzaren arabera, eta hauek praktikoki agrafoak izen dira orain dela 10 urtera arte. Hau da, ez zuten idazten eta oso gutxi idazten dute gaur egun ere euren hizkuntzan, ez dute referentziarik, ez dute eredurik, eta horregatik guretzat A1 edukitea idatzita euren hizkuntzan izugarrizko garaipena da. Balorazio bat egingo zeniguke bai garabideren arteko, garabide eta nasen arteko harreman honek zer suposatu duen NASA herriarentzako edo zer iruditzen zaizun zuri izan dela han utzitakoa eta era berean handikona zer ekarri den, zer nabarmenduko zenuke? Nik esango nuke han utzi duguna izen dela batez ere bi gauza. Eurek zuten kezka bat, hau da, zer ari da gertatzen gure hizkuntzarekin, ezin da horrela jarraitu, bestean desagertuko da. Konturatu dira, ez dela izen kezka eure bakarrik herri legez dutena baizik, eta oso konpartitua dela munduan beste batzuekin, eta beste batzuk ere lanean ari garala hizkuntza bizi berritzeko, eta ez daudela bakarrik zeregin horretan, eta elkarrelikatzeko beharra daukagula. Eta konturatzea hori bata, eta bigarrena konturatzea, gu garela herri bat nolabait modu desinteresatuan ari garela eurekin bide hori partekatzen, ezta? Baina desinteresatua neurri baten badaukagulako interes bat, eta interesa da euren esperientziak eta euren bizipenak herri lez ere gurekin partekatzea, ezta? Eta hori da, bigarren galdera, zer ikasten dugu guk? Han egon garen, nik esango nuke, egon garen guztiok, euskaldun guztiok, etortzen garela guztiz inpaktatuta hango bizipenekin eta hango errealitatearekin, ezta? Eta bizitza nolabait aldatu egiten zaizu, ezta? Beste modu bat gauzak pentsatzeko, bizimodua atontzeko, ez dakit, askoz ere naturaren gandik gertuago, askoz ere zoriontasunetik gertuago, askoz ere beste sartzen zaizu barruan zerbait astintzen zaituena. Hango errealitatea eta hango movimentua ikusterakoan, ezagutzerakoan. Mila esker Andoni, segi gogor lanean eta izango dugu elkarren berri. Hementxe adibide bat, esperientzia bat, kontatuta, zer den lankidetza horren adibide bat. Zerbait azpimarratuko zenukete, entzun dugun honetatik? Lehen ari ginen hildoan, batetik izan badugu emateko, zer dugu jasotzeko, elkarrizketa horrek galderak ere sortzen dizkigu. Nik akaso, gustatu zen puntuetako bada batetik, aintzat hartzen duten neurrian
geldieraztea, itxuraz, erdi naturala diren prozesu bat, baina eraberan prozesu hori oso modernoa dela. Eta iruditzen hizkuntza bizi berritza gauza moderno badela. Ez dela, eta batzutan badago arrisku bat uste dut, ekologiarekin hurbiltzen badugu, ez, denek nahi dugu, ez, dena da berdea gaur egunean, baina ez dakigu zeintzuen neurri egokita zeintzuk ez, eta, aniztasuna ere denak defenditzen dugu, hitz handien atzean ezerrez egote, ez, eta orduan, batzutan ere, esan ezke hizkuntza galtzera doazela, mundu guztiak erantzungo luke, ez direla utzi bar galtzen. Baina asko horre gertatu izan da, basati zintzoaren irudi batera, ez itzuli nahi izatera, naturara, garai mitiko batera eta kontrakoa iruditzen zait. Hizkuntza bat bizi berritu behar bada, oso neurri modernoak eman behar dira, eta baten hori da, ez, eskolatzea, alfabetatzea, guk Txiapasen izan berri dugun bileran, izan zen Boliviako ordezkari bat, oso, nik uste, indigenismoaren, ni bintzat oso gustu bestituan olako eredioetako bat, berak etzekien, ez aimara ezkitxuera, baina asko lotzen zuen, familia, komunitatea, hiritik urrun dagoen irudi hori ez, gero santzioten, baina indigenak gehienak hirietan bizi dira gaur egun. Eta erantzun zion Kanadako neska batek, Quebecen bizien Inu herriko neska batek, gure hizkuntzara apenas ez den idazten, baina gaur egun gure gazte gehienak oso herri eta komunitate baztertuetan egon arren ere, Kanada herria beratxa izan arren, gureetan, arazo sozial asko daude, baina bideokamararekin ari dira. Eta hor sortu zen terminetako batez, oralitura esaten ziotena, literatura eta ahozkotasuna, gure ez da ez bat ez beste, gauza berri bada, bideoarekin egiten dugu, Torontoko festivalera doaz gure gazte indigenak euren sormenarekin, eta erabat, beste orain arteko zerikusik ez duen gauza berri bat sortzen ari gara. Eta beraz, erraminta zaharrek uste dute ez dietela balio. Igual, azpimarratuko nuke, hemen ikusi dugun bideo horren atzean, sistema integratu bat dagoela edo eratzen saiatzen ari dela garabide. Esan da, Euskal Herrian batetik eragile desberdinak, euskalgintzako eragileak, eragile teknikoak, erakunde publikoak, akademiatik edo unibertsitateko jakintza, ikasle batzuk, behar bada jubilatu batzuk, hau da, Euskal Herriko eragile sozial eta instituzional desberdinak artikulatzea, eta bestetik han ere, tokian ere, hor daude, CECIDIK bezalako erakunde bat, mugimendu indigenatzean, krika, behar bada erakunde publiko, hau da, pixkat da, sistema bat antolatzea hor ere, Andoni agertu da, baina Kolonbiatik azken 8 urteotan pasadira Andoni unibertsitateko irakaslea. Ja, pixkat, soziolinguistikaz eta dakiena pasadira Durangoko ikastolako eta beste eskola bateko, esan segun irakasleak, Durangoko murgiltze ereduatik, ematea pasadira, helduen alfabetatzean adituak diren persona batzuk. Pasadira ikasle batzuk, gure unibertsitatekoak. Hau da, nolabait, horrelako lan bat egiteko, kalitatez egin behar dugu. Gaur egun ja erreza da, munduan ezen lekutela joatea eta jendea harremanetan jartzea. Hori oso erreza da. Oin, kalitatezko prozesuak fundamentuz eta kalitatez bidea egiten laguntzea, horrek uste dut eskatzen duela sistema bat artikulatzea eta bintzat garabideen desafioa ja ez da kooperazio linguistiko egitea. Baizik eta kalitatezko kooperazio linguistiko egitea. Eta hor ere, orain dela 8-9 urte hasi zirenean, hasi ginenean, esan ezagun, gauza batzuk ikusten genituen, 8 urte beranduago beste gauza batzuk ikusten ditugu, eta orain gure lana uste dut hobetosiago egiteko aukera dugula. Zaudete pixkat, publikoan badugu galdera bat? Publiko adi dago, eta hemen dago Inazio galdera bat daukazuentzako. Bai, arratsaldeon. Interesgarria, garabide lantzen ari den hildo hori. Eta bide horretan, bizibertze prozesuetan, gaur egun, gure parean edo guretzat baliagarri ikasteko modukoak izan lizken ze beste esperientzia ezagutzen dituzue edo? Bide horretan, bizibertze prozesu horretan, lehen esan dezu ez, ari garen batzuk, ari diren beste batzukin, esperientzia partekatu eta bar. Esperientzia partekatu horretan,
zein daude pixkat horrela gure maila bertsuan edo guretzako alderdia baikorrak eta ikasteko modukoak dauzkatenak? Nik galdera gutxi rebotatuko nioke. Zergatik? Bi galdera dira, ez da? Bat, uste dut, galdera bat daukagula hizkuntza komunitate moduan, eta hizkuntza komunitate denok gara. Erakunde publikoak, gizarte eragileak, denok gara hizkuntza komunitate, ez? Eta galdera daukagu hizkuntza komunitate moduan, nola gaude, nondik ari gara likidoa galtzen, eta nondik ikas dezakegu, hori da galdera bat daukaguna hizkuntza komunitate moduan. Eta beste galdera bada, behar daia, garabideri dagokiona da, hizkuntza komunitate minorizatuei euskararen esperientziatik ze referentzia eman dezakegu. Orduan, garabideen lanean ari garenekin ikasteko ditugu gauza batzuk, baina gure aurretik esan dezagun gutxi doazela. Justu orain, aurten egon gara kabiliarrekin, darrifekin, Ipar Afrikako Amazigh edo bere familiako hizkuntzekin, eta kabiliarrekin inpaktatuta gelditu gara. Uste dut, handik badukagula zer ikasia. Baina iruditzen zait, nondik ikasi dezakegun begira gehiago da bilela, Urtzi, Estoniatik, hau bestea, uste dut horra ere begiratu behar dugula, garabideren angulua zentzurtan mugatuagoa dela, ez? Nik egia da, asko, bileretan eta asko galdetzen dudan hori dela, ez? Pixkat, batetik hizkuntza gutxituta izan duten herri eta beste txikiak direnei. Hau da, guk bide oso interesgarria egin dugu, baina alde batetik, noski, gero eta diskurso politiko eta zuzena, eta hala da, noski, gero eta hizkuntza gehiago jakin onerako da. Baina feminismotik ere hartu dugu, kristalesko zabaiaren eremu hori, eta pixka batzutan, gaztelera hain ondo jakiteak, hau da, katalanek esauten nivel natiboen maila, Valladolideko baten bezain ondo jakiteak, badakar iaia ez behar izaten euskara, oso ondo dago, baina ez badaukat, beti daukat salbabidez hori, hortxe helduko diot, eta zer egiten duten beste hizkuntza txiki batzuetan hori ez daukatenean. Islandiarrek inglesa badakite, baina ez dakite guk gaztelera dakigun bezala. Eslovenian, inguruan izan dute serbokroaziera, baina ere ez da sekulako hizkuntza handia. Zer egiten duzu zuenean ez daukazuen hori, nola ikusten dituzue filmak. Literatura asko hasi da itzultzen zorionez, baina zer da, ez daukazuen hori, eta horregatik batzutan hemen gurean foko asko jartzen dugu, euskaren erabilera, eta kaleko tabernariak edo kinak ezpadaki nola egin, eta nire kezka gehiago da, etxean daukadan hori, nire espazu intimo pribatu horretan ezin dudanean egin ez daukadalako, ez? Eta estoniarrei ere hori izaten nien, zuek, estatua lortu duzue, baina egia da, zureten oso hizkuntza handi batzen eukaten, eta badaukazue, Rusiera, 1 milioi hiztun baino gehiago daukana, ez duzu esekula jotzen horra, eta beraiek, ez argi itzulpena alde jo dutela, ingelesaren zubilan egitera, eta pixkat makulu interesgarriena, baina erabat ondo ibiltzen usten ez dizun hori, bazterran utzi dutela. Hor badu, nik uste dut, esperientzia interesgarri batzuk, eta Bernardo Atxagak ere esaten zuela, itzulpen gintzaren, ez da, museo deitzen zio, jauregi bat beharko genukela, eta beraz, eremu magikorik ez dago, ez? Kanpoan duguna eta interesantzen zaiguna, ekarri behar dugu eta euskaratu behar dugu, ez? Eta era beran, akaso, eta horre ere, kontzientzia hartzea, ezin dugun horretan, eta ez hainbeste, ez da, gitunean uneko mediku, eta horiek ere salatu beharko dira, medikuarekin ez egin ezin duguna, baina ekintza puntual horretan baizik, etxean bertan, hain gustuko dugun autore hori, edo zinemara zergatik ezin dugun geurean, ez? Eta hor ere, ze bide daukagun egiteko, kontzientzia hori izatea. Nik uste dut gako egetako bat dela, ez? Nola erakutsi gure kultura, edo norgaren gure hizkuntza erabilita kanpoan ere, ez? Eta, usten dut hemen badagola testu inguru bat, hizkuntza indigenena, badago testu inguru bat hizkuntza gutxituena, eta hizkuntza hegemonikoen testu ingurua ere bada, ez? Askotan, eta orain hitz egingo dut gure sortzaileen eta izenean, zauk disiplina guztiekin egiten dugu lan, zinea, literatura, dantza, arte, ikusizkoak, dendenak, eta hori ikusten dugu zein diren euren zailtasunak, ez? Eta euren meritua baita ere, ez? Baina, klaro, haien zelai jokoa hizkuntza hegemonikoen merkatua da.
Orduan, hor estrategia zehatzak behar dira, ez? Horretan, badaukagu lan asko egiteko. Badira beste eredu batzuk, gu bezalakoak hain handiak ez diren, kultura batzuk ordezkatzen dituzten sektore eta erakunde eta eragileenak, eta nik usten dut hori oso gauza garrantzitsua dela. Guk adibidez, orain nahiko estuki egiten dugu lan Llull Institutuarekin eta beste batzuekin, eta hizkuntza hegemonikoak ordezkatzen dituzten beste erakunde batzuekin ere bai, ez? Eta hor asko daukagu ikasteko, eta asko daukagu emateko baita ere, ze lehen esan dudan bezala, gure eredua ez da nola nahikoa kanpoan, ez? Eta azpimarratzekoa da, nik usten dut askotan guri enbaxadore ote zareten euskal kulturarena, eta esan duzu, zati batean, bai, baditugu zeregin batzuk horretan, baina hemen gauden guztiok, eta segura asko gela hontan dagoen oro, eta zalantzari gabe gure sortzaile guztia dia banakako enbaxadoreak, eta lan sekulako egiten dute, normalki hegemonikoak diren hizkuntza hoien joko zelaian, ez? Orduan hori, nik usten dut, errealidade uka ezin badala, ez? Hor ere kokatzen ikasi behar dugula. Ongitzat, galdera oso interesgarria da, ze gu askotan bebai, zaitzen gara konparatzen, ez da, konparazioak egiten, pizkat gure eraldaketa prozesua kokatzeko munduan. Eta egia zen, guk ez dugu hainbeste adibiderik dagozenik. Hau da, badaoz hizkuntza gutxitu asko, baina ez daoz hainbeste herrialde txikiak lortu dutela oso epe historiko txiki batean tendentzia aldatzea. Hau da, hiltzera zijoan hizkuntza gutxitu aldatzera beste egoera batera. Badakigu, orain dino, euskaren egoera oso komplikatua dena, baina aldaketa hori suertatu da. Eta guretzat oso importantea da, eta jonek aipatu dauena, zelan azaltzen den prozesua, era integral batean, era kalitatezko modu batean, baina aldi berean, naiz eta ezagutza hori transmititu, beti gelditzen da beste dimensio hori zergatia, ezta? Zelan, naiz eta transferi du teknikoki behar diren ezagutza guztiak, zelan gizarte batek edo komunitate batek erabakitzen dau, momentu batean, hizkuntza gutxitu bat berreskuratzea oso importantea dela bere bizitzarako. Eta galdera hori oso modernoa da, urtsik esan dagoen bezala, galdera horren atzean dago identitatearena, eta mundu globalizatu batean komunitate ezberdinak zelan ezberdintzen diren. Orain arte, tendentzia izan da beti, guztiak amerikanu bezala, edo ez daki bezala, bizitzera. Baina, orain konturatu gara, mundu globalizatu honetan, gure identitatea eta gure kultura ez badu inkorporatzen gure lan egiteko eta bizitzeko eredura, ez gauzela kapaz mundu horretan gauza ezberdinak egiteko. Orduan, nik uste dut, eta gu askotan, bueltak eman diogu galdera oneri, eta segurazki oso kasurik gertuena izan daiteke Israel estatuarena. Baina, klaro, Israel estatuarena ulertzeko eta zelan gertu den hori, hori da ez deko zer ikusirik gure historiarekin, ez da? Handa hoz beste ezaugarri politiko-ekonomikoak eta beste erroi bada. Baina, orduan, munduan zehar horrelako gizarte txikiak, horrelako erabaki kolektiboak hartzea, hain ezoikoak direnak, zergatik hartu diren eta zelan proiektatzen du etorkizunera, nik uste dut oso relevantea dela guretzat, hobeto ezagutzeko gure prozesua, baina bereziki etorkizunera begira
konpartitzeko esperientzia. Kanpora, ze motako mezuarekin goaz kanpora. Jonek esan dagoen bezala, konpartitzeko behar duzu ezagutza oso potentea, zelan egin diren gauzak, zelan egiten diren gauzak. Baina, klaro, ezagutza horrekin bakarrik, ezin dugu azaldu hemen sekretatu den. Eta aldi berean, kanpoan, ezin dugu ikasi, beste prozesu horietatik, ez badugu ulertzen, zergati horiek, beraien buruan, zergati horiek, eta zertarako. Zertarako, Kolonbiako zonalde horretan, zertarako den hain garrantzitsua bere hizkuntza bizi berritzea. Eta, galdera horietan oso, uste dugu, kezkatuta, baina aldi berean oso ilusionatuta gauz, ikusten dugulako, oso eztabaida modernoa dela, zuk esan duzun bezala, ezta? Uste zentzu hortan, maustu da ezake pixkat, oso osagarriak izan ditezkela, nolait gehiago ekintzaletasunean edo praktikan ari garen on lana, eta zuek gehiago igual ikertzetik aizetenen lana, ez? Ze, uste oso galdera interesgarria duela, eta hor daudela trabak, ez? Zergatik eta zertarako, eta segurazko hemen, herri honetan, azken 60 urtetan, gertatu diren baldintzak, oso zailak dira errepikatzen. Eta guk sakonki ulertu behar ditugu baldintza horiek, eta bizi ditugu neurri baten, ez? Ikusten Garabidek egiten duen programetako bat dira badituetan edo ikastaldietan, azkenean jendea ekartzea honea bizitzera, eta 3 hilabetean esatea, bizi gurekin. Eta ez bakarrik entzun irakasle guzti hauek, baizik eta bizi gurekin, bihurtu gure lagunak, guazen sozialetan egingo ditugu afariak, guazen kalera, ezagutu potegoa, ezagutuko herriko jaiak, guazen fagorrera, guazen berriara, eta hor, nik uste, beraiek nola galderaz aparte, hasten dira ulertzen zergatik galdera. Egoten dira ikastolak sortu zuen guraso arekin, edo egoten dira gaur egungo gazteekin. Nola, zertalako, joaten dira, goatzen naiz, hain dela lehengo urteko bat, Tosepaneko kooperatibista bat, hizkuntzarako etorri zen, baina eraman zituzten Fagor, gure bailarako Fagor taldea, ez Fagor, etxetresna bizkita Fagor taldeko euskera batzordera, eta egon ziren lehendakariarekin, eta bar. Eta etorri zen, eta esan zian, mire, después de tantas clases teóricas, ahora acabo de entender lo que es esto, ez? Egon zelako entzuten eta gero afaltzen, Fagorreko lehendakariekin eta langileekin eta bar, eta esan zuen, empiezo a captar de qué se trata, ez? Osea, ezagutzen duzunean jendearen barruan dago zergatik, eta zertarako hori, ez? Orduan uste dut oso bide interesgarria dela, baina hori ez da nahikoa, nik uste dut behar dugula baita ere gogo eta teorikoa, ez da? Gu geuk ulertzea gure burua. Eta nik uste dut gaurrengo belaunaldiek ere ez dutela ulertzen, hain dela 50 urteko zergatia, ez? Orduan uste dut badukagula lan handia egiteko eta bukatuko desaten, uste dudala haientzako aztegarenean gure burua irakurtzen, horrek laguntzen digula gure burua beste erabatera ulertzen. Nik aprobetxatuko dut Jonek egin duen aipamena, Garabidek egiten duen formakuntza lan horri egin dion aipamena, hain zuzen ere beste erreportaitxo bat ikustea proposatzeko, justu Garabideren formakuntza lan horren inguruan.
Garabidek mandako formakuntzaren amaierako jaiko irudiak, aipatzen ari ginen, bizipen eta ikastearen uztardura horren adibide, amaitzen hasi behar dugu. Beraz, gure solasean, ezarian sortu diren hitz batzuk edo, botako ditute azken gogoetarako. Bizipenaren eta ikerketa eta gogoetaren uztarduraren premia, joko zelaia, zein den gurea, bai gure baitara begira, bai kanpora begira, hegemonia, gutxi, txiki, eta batez ere zergatik eta zertarako. Txiki baino garrantzitsu. Iruditzen zait ditu behar diogula gure buruari, ez? Eta arro joan behar dugula mundura horrekin ere bai. Hemen batez ere bizi berritze prozesu eta zer aritu gera, baina horren emaitza da besteak beste badagola kulturgintza bat euskeraz, eta horrekin ere joan daitekela mundura, ez? Eta joan daitekela sortzaileekin eta beste 11 eragileekin, ez? Guk adibidez Euskal Penekin badego harremana, Agirre Lehendakari Zenterrek ateak zabaldu zizkigun Monrealen katedra berri bat sor dezagun, esan nahi dut hor alegina egin beharko genuke baita ere, sari hori indartzen gure artean denontzako ona baita, ez? Eta mundua oso handiegia behar bada. Nik bebai dituko nuke hori modernitatearen hitza. Nik ez dute, eztabaida horren atzean dagoena da aukera izugarria, modernitatearekin konektatzeko era sakon batean. Ez era kritiko batean. Modernitatea askotan egigatzen ari zaigu, nik uste dut, era kritiko batean, eta euskarak ematen digu aukera modernitatearekin konektatzeko hori, beste era sakon eta askoz ere interesgarriago guretzat. Bai, ni ados, biekin eta Irenek ere aipatzen zuen, gure txikitasunetik, small is beautiful horretatik, baina konplexurik gabe ere, ez? Iruditzen zait gaur egun, Europako testiguna zer esanik ez, asko dira, hizkuntza txikietan, beraien kulturetan oso gauza duin eta txukunak egiten ari direnak, eta gu ere beste horren beste, ez? Eta gainera, batzuentzat kalterako da, baina ingelesa bihurtu da, gaur egun japoniar bat eta malasiar baten artean ingelesez egiten dute. Biak asiarrak izan ere hizkuntza komuna hori dute. Beraz, gure txikitik lasai asko beste edozeinekin geuretik eta nazioarteko horretan arazorik gabe biztan da, alek eta hizkuntza gehien, eta beti bestearen hitz batzuk ez badire jakiteak, sortzen duela konplizitate berezi bat, baina zuretik eginda eta konplexurik gabe munduratzen, horrakaso, ingelesa nagusi duten herrialde, irlandarrek, galesek, badute beste arazo bat, baina gainontzeko gehiengo honek lasai asko eta oso harro uste dut munduratzeko moduan gaudela eta egiten ari garela gainera gure txikitik, baina gure harrotasun eta dotore gainera. Nik uste dute nazioartekotasunaren zera garatzea, ez? Hildoa garatzea aukera badela gure hiztun komunitatearentzat. Eta etorkizunean, guk ikusi beharko dugula zenbat landu nahi dugun gure dimentsio nazioarteko hori. Eta nik balioa ematen diot hemen Laurok elkartu izanari idurrerekin, bakoitzak gure angelua daukagu, eta batzuk instituzio publikoetatik, beste batzuk beste mota bateko erakundeetatik, eta enfoke desberdina daukagu, Maioni ere angelu desberdinetik behiratzen digu bakoitzak, baina uste dut behar dugula apur bat elkarri entzutea. Lehen esan dugun hori egiteko, nazioartekotasunen dimentsio garatzeko, egon litezke estilo eta modu eta abiapuntu desberdinak. Egin liteke gehiago hegemonikotasunari begira, gehiago arlo akademikoari begira, gehiago aspektu popularrei begira, gehiago herrialde behar gehiena dutenei begira. Zein da gure estiloa? Nola begiratu nahi dugu gehiago, ez?
Eta nik uste dut elkarri entzun behar digula, ez? Guk ere garabiden gauza desente egin ditugu, baina nire urtzirekin elkartzen nahi zen bakoitzean, urtzik zera berriak pizten dizkit, ez? Eta garai baten zentzuen, begiratu gehiago hasiera Afrikara, eta segurazko urtzire esker Kurdistaneko harremana landu genuen, eta Ipar Afrikakoekin ari gara, eta zuk esaten dituzuen gauzak, Estoniara begiratu behar dugu ikasteko, aber zertan ari direnan, Eslovenia, igual, zuek ere entzun behar diozu urtziri, esan ez, guazen gehiago Estoniara begiratzea, ze handik ere gehiago ikasteko daukagu, eta behar bada gutxi ezagun New York bigarren planoan, ez dakigu, behar bada ez, baina egin dezagun debatea elkarri entzunez, ez? Eta esan dut zentzu hortan, irutu zait, Bagirre Center, pen kluba, eta baditugu azpiegituratxoak, eta irutu zait, elkarri entzun behar digula gure nazioartekotasuna pentsatzerakoan. Bai, nik nire agurra ere angelu hortatik egingo dut, ez? Batetik eskerrak eman zuen Lauroi hemen egoteagatik, etorri zareten guztioi ere bai, Kanalduderi zer esanik ez, Garabideri. Ordubete eskaz nik uste dut geratu zaigula, baina alde hortatik lasainoa eta horregatik esaten nuen angelu beretik, ziur nagolako Jonek, Irenek, Urtzik eta Gorkak elkarrekin hizketan segituko dutela, eta espero dut Garabidek, Etxeparek, Penklubak eta Agirre Lehendakari Zenterrek elkarrekin hizketan segitzea. Ez dakitu hartu zeaten, baina ordubete honetan guztian, euri zaparradaren zarata izan dugu teilatuan, izan dadila, ez? Harreman hau ureztatzeko. Eskerrik asko. Bueno, aizue oso polita, mila esker Idurre, eta ez dakit hortikan prest daukagun, Maiteder, hortxe daukagu Maiteder, zenta gaur ari ginen lankidetzari buruz hitz egiten, baina azken finean emankizun hau ere nolabaiteko lankidetzan egina izan da. Zenta Garabideko partaideak genituen hor, hainbat laguntzaile, baita kameretan, eta irakusizkia zu pixkat hor zehiende dugun. Eta kamaren atzean gaur aditutu diren 3 kamerari. Hementxe daukago Andoni, nire ondoan Markel eta Narutzaxeago Julen. Markel, gustora? Oso. Errepikatzeko bai? Bai, noski. Nik oso profesional ikusi zaitut, oso ondo. Nire gure partetik, Garabide eta Ron partetik ere, eskerrik asko danoi eta beste bat arte. Artelanak nun ikusten dira, museoetan, galerietan, baina ez bakarrik. Gure egietan, lagetan, hortaz eztabaidatzeko kanalduden izango gira. Gertakari edo proiektu baten berri eman nahi duzu? Zure ekoizpen eta zerbitzuak ezagutarazi nahi dituzu? Horretarako, solaskide bakar bat, edabideak publizitate agentzia. Kanaldude, Euskal Irratiak, kaseta.eus, Ipar Eskoaleriko hitza eta herria astekarietan zure publizitatea edatu ezazu. Gure eskaintza eta zerbitzuak ezagutu, edabideak.eus webgunean. Hurbileko publikoari eskuaraz komunikatzeko aukera paregabea.
Nabagurum erakusketa berria, maiatzaren 17tik ekainaren 15 arte aurkeztua izanen da Irisarriko ospitalean. Nafarroako artxiboen dokumentuer esker, erakusketak 2000 urteko bidaia proposatzen dizue euskararen irudia eta bilakaeraren ezagutzeko. Zatozte saldo haundian urririk den erakusketaren ikusterat, baita ere mintzaldi, bertso, pista joko eta hainbat animazioetan parte hartzerat.